Ez nituen bat ere gustuko morroiaren itxura eta begirada. Hala ere, herrira heldu nintzenetik atzetik izan nuen, segika. Ezin nuen gainetik kendu. Ostatu merke bat ezagutzen omen zuen, eta bertara eraman nahi ninduen. Gazteari kasurik egin gabe, motxila lepoan hartu eta gaua pasatzeko tokia bilatzen hasi nintzen. Alferrik. Oporleku ezaguna da mendialdeko herritxo hura Pakistanen. Eta ostatu guztiak bete-beteta zeuden. Azkenean, iluntzen hasia zela ikusita. Bere ostatua erakusteko eskatu nion mutilari. Kale nagusietatik urrundu ginen. Txabolaz osatutako auzo batean sartu ginen. Eta nahikoa ibili ondoren, etxe zahar eta zikin baten aurrera heldu ginen. Ura omen zen ostatua! Sarreran gazte batzuk aurkitu nituen. Ostatuko langileak omen ziren, baina niri ez zitzaizkidan batere fidagarriak iruditu. Hala ere, berandu egizen beste lekuren bat bilatzeko, eta etxita nire gelara eramateko esanien. Entzun duguna, istorio baten hasiera izan da. Istorioa 7 kolore liburutik atera dugu, Jon Arretxe idazlearen liburutik hain zuzen. 7 kolore liburuan, idazlea kontatzen dizkigu bidaia batzuetan gertatutako istorioak. Eta entzuten hasi garen hori, Pakistanen gertatu zitzaion, Maril herrian hain zuzen. Eta zergatik hasi gara historia hau entzuten? Haren laguntzaz, iraganeko gertakarien kontaketak hobeto egiten ikasteko. Iraganeko gertakaria kontatzen ditugunean gauza asko izan behar ditugu kontuan. Eta horien artean, iraganeko aditzak.